Importantea da netzako, hau ari gara ja berrogeita hamarkada hortan, berrogeita hamarreko hamarkadan. Adibidez, sasoi hartan Durango fabrikaz beteta zegoen, gaur egun ere bai, baina Durango bertan. Ni ume nintzela adibidez, Ezkurdin bizi nintzen, eta etxera etortzeko ama galeriera ateratzen zen, noiz pasan ninteken kontuz, bizikleta handana etortzen zelako, baina hundaka bizikleta, Mendizabaletik eta herrira. Langile asko, fabrika horiek guztiak gelditu egiten ziren aste santuan, arratzaldetan, edo langileak arinago atera zitezken, ze fabriketakoek, bere langileek gizonezkoei, emakumezkoei ez dut uste, behar bada bai. Objektiboa horzen gizonezkoak elizarera matea. Eta orduan gizonezkoak elizara joan zitezen, fabrikek libre usten zituzten, eta gero joan behar zuten zakitena joaten ziren, baina eliza beteta goten zen. Kontrola gongo zen, binonik. Eta hor predikatzaileak gauten ziren, eta predikatzaile horiek egiten zuten, zuek pekatari madarikatuko, oiukako, hori oso estilo retorika terrible ikaragarria, benetan ikara sartzeko pentsatua, eta batez be aste santuan, hor kondenazioa eta infernuaren kontuak, eta horiek dana, baina hori izan, nik hori txikitatik gogoratzen dut, aitaren, nik tabernan entzundakoa, zelan jendea joaten zen, eta zelan komentatzen zuten gizonezkoek. Langileak batez ere, nik uste langileak bideo honetik sartzekoak. Ze langileak oso gaizkitze egiten duten horietakoa dira, ez dakizu txutxusiak eta dauzkate. Orduan, behar bada,